Eguerdion. Ongi etorriak Jesusen bideak ikasi nahi ez edo, Arantzazura etorri zeraten guztiok. Eta ongi etorriak baita Segura irratiaren bidez, egunero gurekin zaituztegun fededun lagunok. Jesusen entrega da Eukaristia. Emaitza da, zerbitzua da Eukaristia. Ta ezin da zintzo ospatu egiaz zuzentasuna eta lagunurkoaren ona bilatu nahi ez bada. Karitatea beste pentsakera askorekin nahasi da askotan, ta bere esan nahi zuzenera ekarri nahi ez edo, maitasuna dela esan dugu. Baina maitasunaren mamia bera ere, beste sentipen eta jokaera askorekin lizundu dugu. Sentimentu hutsa bihurtu dugu. Mundua eta gizakia hobetzen saiatu arte, ez dago ez maitasunik eta ez da karitatearik ere. Jesus berak erakutsiko digu zer den egiaz, kristau eta karitatea eta maitasuna. Arretaz, entzun nahi diogu Jesusi. Hasi gaitezen, zutik jarri eta kantatuz. Bihotz batez elkarturik, zuganak ator jauna, zuganak ator jauna, emaiguzu zure argi, grazita maitasuna, entzun barren hauna. Aldarea aukitzen da gure alaitasuna, gure alaitasuna. Emaiguzu zure argi, grazita maitasuna, entzun barren Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Jesu Kristo gure jaunaren bizia ematen duen ogia bego zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, Eukaristi mai honen ingurua biltzen gara gaur ere. Garbi ditzagun gure bihotzak elkartasunerako. Jesus jauna, zeruko ogi bizia, erruki jauna, Jesus jauna, betiko biziaren izar dituzuna, Cristo erruki, Cristo erruki, Jesus jauna, zure maira gonbidatzen gaituzuna, erruki jauna, Erroki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakean lurrean, haren gogoko biztonen. Denok berriz. Bai
polita eder zaitugulako, gora zu, bedeinkatuak zu, eskerrak zuri. Aitza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko izore. Jainko jauna zeruko errege, jaungoiko baita guztiduna, gorez bezuri. Aitza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko izore. Jesu Kristo jainko jauna aitaren seme, zuk entzen duzu ondoko pekatua, erruki jauna. Aitza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko izore. Zu bakarrik santua Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko baitaren argita. Aitza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko izore. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Zatozkie lagun jauna zure zerbitzariei, eta ager iezaiezu beti zeure bihotzona otoizka ari zaizkizunei. Eta egile eta gidari aitortzen baizaituzte, bizi berri ezazu etengabe eta zaindu zeuk egina den mundu hau. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eskasi eta gabeziaren induria da basamortua. Gabezi hori jainkoak aseote dezake. Basamortuko mana gorputzaren janari da, baina gizakiaren beste goze mota guztien asegarri ere bai. Ogi euria eginaraziko dut, nik zuentzat zerutik esango digu irteera liburuak. El maná del desierto es sustento corporal, pero lo es también del hambre del infinito del hombre. Escuchemos del libro del Éxodo. Irteera liburutik. Egunaietan, basamortuan, Israeldarren elkarte osoa marmarrean hasi zen Moisesen eta Aaronen aurka esanez. Hobe genuen jaunak Egipton hilarazi izan bagintu haragi eltze aurrean eseri eta ogia asetzeraino jaten genuenean. Zuek ordea goseak hiltzeko ekarri duzue gure elkarte osoa basamortu ontara. Orduan, jaunak esan zion Moisesi, euria bezala jasaraziko dizuet zerutik janaria. Herria egunean egunekoa biltzera aterako da. Proba egin nahi dut,
ea nire legearen arabera dabilen ala ez. Entzun ditut Israeldarren marmarrak. Esaiezu, arratsaldean haragia jango duzue, eta bihar goizean ogiz haseko zarete, eta jakingo duzue ni naizela jauna zuen jainkoa. Arratsaldean, galeperrak etorri ziren eta kanpaleku osoa estali zuten, eta biharamun goizean ihintz geruza azaldu zen kanpaleku inguruan. Ihintza desagertu zenean, antzigarraren itxurako zerbait, xehea eta garautsua azaldu zen lurrean. Ura ikustean, elkarri galdezka hasi ziren Israeldarrak. Zer da hau? Ez baitzekiten zer zen. Moisesek esan zien, jaunak janaritzat ematen dizuen ogia da hau. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. jaunak izuri dugaria, zerutik dator janaria. Denok berriz. Jaunak izuri dugaria, zerutik dator Guk entzun eta ikasiak, gurasoek guri kontatuak, ez dizkiegu ezkutatuko geure aurrei. Jaunak egin zagoresgarriak, haien almena eta egin zituen mirariak. Jaunak izuri dugaria, zerutik dator janaria. Hodeiei agindu eta zeruko ateak ireki zituen, mana isuri zien janari, zeruko ogia eman zien. Aingeruen ogia jantzuen gizakia, asetzeko lain janari eman zien jainkoa. Jaunak izuri dugaria, zerutik dator jantzi zaitezte jainkoaren arauera egina den gizon berriaz. Esango digu Paulok, egiaz berritu beharra otsegin nahi digunean. El gran engaño religioso sería creer que a Dios lo podemos traer donde estamos nosotros, hacer a Dios a nuestra imagen y servicio. Escuchemos de la carta a los Efesios. San Pablo apostoluak Efesoarrei egindako gutunetik. Zenideok, ona zer esaten eta zinez eskatzen dizuedan jaunaren izenean. Ez zaiteztela jadanik bizi sinesgabeak bizi diren bezala, burua utxalkerietan baitute. Ez da hori Kristok ezagutzean zuek ikasi duzuena, baldin eta egia bada hartaz hitz egiten entzun duzuela. Jesusi dagokion egiazko irakaspenaren arabera, honako hau ikasi duzue. Batetik, zuen lehengo bizierari uko egin eta giza izaera zaharra
grina engainagarrien eraginez ondatua erantzi behar duzuela. Bestetik, zeuen gogoko bihotzak berritu eta giza izaera berria, jainkoaren irudira sortua jantzi behar duzuela, Jesusen egiaren arabera, biziera zuzena eta santua eramateko. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Jesus giza askatasunaren agiriak egiten zituen profetak ez du inor engainatzen. Egiten dituen mirariak beste egiazko askatasun baten agiri dira. Ogia banatzen hasten da Jesus, azkenean bere burua ogi bezala banatzeko. Evangelioan argituko digu, berak esan nahi diguna. Presta dezagun geure bihotza, zutik jarri eta aleluia abestuz. Denok aleluia. Gizakia ez da ogiz bakarrik bizi. Jainkoaren ahotik ateratzen den hitz guztitik baizik. Jauna zuekin, Eta zure espirituaren. Jesukristoren evangelioa, San Juanen liburutik. Aitza zuri jauna. Aldi hartan, jendea Jesus eta haren ikasleak han ez zeudela ikusi zuenean, ontzietara igo eta Kafarnauna joan ziren, Jesusen bila. Itsasoaz beste aldean aurkitu zutenean, honela esan zioten, Maixu, noiz etorri zara ona? Jesusek erantzun zien, egiaz diotsuet, nire bila zabiltzate, ez noski ezaugarriak ikusi dituzuelako, baizik eta ogia jandu zuelako eta ase zaretelako. Egizuela ez ondatzen den janariagatik, baizik betiko bizitzaraino irauten duenarengatik, gizonaren semeak emango dizuenarengatik. Honi egin baitio jainko aitak bere aitormena. Haiek orduan erantzun zioten, zertan ari behar dugu, jangoikoa nahi duena egiteko. Jesusek erantzun, hau da jangoikoak nahi duen egintza, zinez diezaiozuela berak bidali duenari. Haiek orduan,
zer ezaugarri egiten duzuzu, ura ikusita guk zuregan sinez dezagun? Zer egiten duzu? Gure gurasoek basamortuan mana jan zuten, zeruko egia eman zien jateko, idatziri dagoen bezala. Jesusek erantzun zien, egiaz diotsuet, ez zizuen eman Moisesek zeruko ogia. Nire aitak ematen dizue zeruko egiazko ogia. Jaungoikoaren ogia baita zerutik jaisten dena, eta munduari bizia ematen diona. Orduan haiek, jauna, emaguzu beti ogi horretatik. Jesusek erantzun, ni naiz biziaren ogia, nigana datorrena ez da gosetuko, eta nigan sinesten duena ez da behin ere egarritu. Jaunak esana, eskerrak zorik jarra, alleluia, Kristau fededunok, duela 8 egun, entzun genuen nola Jesusek ogien eta arrainen ugaketa egin zuen, atzetik zijoakion jendetzaren gozea asetzeko. Gaurkoa honen jarraipena da. Jesusen bila doa jendea gaur. Jesusek argi esaten die, beraien interesa sabela betetzea besterik ez dela. Eta ez diotela erreparatu ogia ugaritzearen esanaia sakonari. Bizitza, tripa betea edukitzea baino askoz gehiago dela. Eta bilatu beharra dagoela bizia benetan beteko duen jakia. Sabela betetze horrek beste itzulpenak ere baditu. Gure ondorena ziurtatzea, ongizatea, barne harmonia, autosufizientzia ere bai, izen ona, tabar. Eta espiritualitatea bera ere, gure ongizate hutsari begira erabiltzen da askotan gure kultura hontan. Guzti horiek ez dira gauza txarrak. Nola izango dira ba. Gizon emakumeok beti izan dugu, lehen eta orain, behar horiek asetzearekin konforme bizitzeko joera. Gertatzen da gainera, gaur, ahalbide gehiago ditugula horretarako. Sekulan ez ditugu hainbeste aukerak izan. Baina gizarte honek duen arriskua, behar horiek asetzeko ahalbide gehiago izanik, gehitu egiten dizkiutela behar horiek. Noiz bukatzen da sabela bete behar hori? Noiz bukatzen da leku berriak ezagutzeko grina hori? Edo beti erabat aserik gabe geratzen den jakin min hori. Eta horrela gauza asko. Maila honetako beharrak beti izango dira, eta sekulan ez ditugu erabat aseko. Baina horretarako bakarrik bizi gara. Jesusek dio, ahalegindu zaitezte, ez galtzen den janariagatik, irauten duenagatik baizik, betiko bizia ematen duenagatik. Egia esan, gizon emakume asko dago, bizi dugun ongizatearen kultura honen erdian,
aurreko guzti hori baino gehiago denaren goze egarri. Zer gertatzen zaigu, hain aurreratu eta teknifikatutako gizarte honetan sumatzen dugun ezinegona bizitzeko. Ez alda nahikoa daukagunarekin eta gizarte honek egiten digun eskaintzarekin? Ez nunbait. Denok daukagu betiko biziaren, eto beste erabatera esan da, bizi betea emango digunaren gozegarria. Nun bilatu, nun aurkitu. Eskaintza ugari dago gaur egun egia esan. Irizpide bat argia da. Ez bilatzea norberaren zoriona bakarrik. Hori irizpide interesantea da. Hori argi dago. Gugandik kanpora atera beharra daukagu. Eta denok daukagu horren eskarmentua gurasoek seme-alabekin, lagunen artean, elkartasuna biziz, gure beharrai erreparatze hutsetik besteenei begiratuz, bihotza zabaldu egiten zaigu eta biziak beste aire berria hartzen du. Hala ere, badakigu jakin ere, honek bere mugak dituela. Bukatu egiten direla gure asmo honenak, gure desio emankorrenak, gure besteen aldeko bizi gastatze hori ere bukatu egiten da. Edo behintzat, nahastu. Gauzak ez dira garbia gertatzen geuregan. Guk badugu gure ezinaren berri, hori ere bai. Gauza on hauetan ere. Horrela gertatzen denean, etxipenean erortzeko arriskua ez da behin oso urruti. Zertarako? Ara non, Jesus datorren eta ze eskaintza egiten digun. Bera eskaintzen zaigu, bizi betea emango digun janari modura. Jesus bera bizi iturri, betiko bizira, bizi betera irekitzen zaigun aukera. Zorion hori edo dena delako hori ez da geuregandik sortutako zerbait. Jesusek esaten digu onartu egin behar dugun zerbait. Berak eskaintzen diguna onartzearekin irekitzen direla ate berriak geure bizitzan. Hori da hain zuzen berri ona, evangelioa. Baina Jesus, benetan, gu betidanik kristau gara, bataio haumetan jaso genuen, hartu genuen, buruz dakigu guztia. Baina, eta bizina dugu gainera. Baina benetan bihotzez prestal gaude Jesusi usteko bera izan dadin gure zoriona. Nahi aldugu barruan sortzen zaigu Jesusek eskaintzen digun berri hori ateak ireki eta berari geure bizitzeko giltzak emateko. Prestal gaude. Hor sortzen zaigu, evangelioan Jesusi egiten zioten galdera. Zein ezaugarri egiten duzu, guk ikusi eta zugan siniz dezagun? Zer egiten duzu ba, geure esan da? Nora jakin aldez aurretik, zein ondorio izango ditudan, nik nire konfiantza osoa Jesusengan jartzen baldin badut. Ze seinale daukatena ondo aterako dela. Egia esan, pauso ematea ez da erresa. Badut nahiko konfiantzari Jesusengan nire bizia berak egin dezan. Hori da fedearen ibilbidean ematen den pauso handienetakoa. Ez da inerza.
Norberak dakizki Jesusekin bizi izan dituen goraberak, eta bizitzen ari diren goraberak. Hortxe dago nire fedearen gakoa. Hor agertzen da nire fedearen egia. Eta galdera horretatik ez da inor libratzen. Eta aitortu beharra daukagu, ezinezkoa egiten zaigula maiz. Fedea ez da bakarrik borondate hutsa. Horregatik, azken eskaria, Jesusi egiten diotena. Jauna, emaguzu beti zuzaren ogi horretatik. Gure kulturari zaila egiten zaio kristau fedea ulertzea. Horregatik egin zuzen ere. Uste da, fedea sineskerian erortzea dela, edo errazkerian, edo pentsatzeari ustea, galderak egiteari ustea. Baina ez da horrela. Sinistea, fede ibilbidea egitea da, zaila baldin badaga ere. Fede ibilbidea. Galdera asko eta asko egin eta gero, azken apustuetara iristen da gizakia. Eta azkenean, Jesusen aurrean zirt edo zart egitera. Hor dauzkagu pauso hau eman duten hainbat eta hainbat testigu gu animatzeko. Eta gaur Pablo hori entzun diogu. Senideok, ona zer esaten eta zinez eskatzen dizuedan jaunaren izenean. Ez hainteztela jadanik bizi, sinisgabeak bizi diren bezala, bere buruari begiratuz. Gauza utxakerietan bizitza galduz. Zuek, zeuren gogo bihotzak berritu, eta izaera berria hartu, jainkoaren irudira. Hortara deituak gaude. Horregatik ari gara, etengabe eskatzen jainkoari bere grazia. Eukaristia bakoitzean hori eskatzen diogu. Hala egiten dugu, Eukaristia guztietan. Eskatu, eskatu, eskatu. Jesusek esan zuen, eskatu eta eman egingo zaizue. Eta eskerrak eman. Hala beti. Zutiturik egin dezagun gure fedearen aitormena. Sinisten alduzue jainko aita ahal guztiduna zerulurren egilea? Sinisten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Birjina gandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena? Sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza? Jesu Kristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Jo dezagun gure beharrekin aitaren gana. Beti gertutik ikusten baititu gizadi osoaren premiak eta negarrak. Egigun otoitz. Entzun jauna, eskatu
zabalduri dagoen elizaren alde. Berak hartu duen ogi bizia, guztiei bana diezaien, guztiei poza eramanez. Eska dezaiogun jaunari, Oporretan aurkitzen diren guztien alde, atxeden hartuz eta indarrak berrituz, jainkoarekin topo egin dezaten. eska dezaiogun jaunari. Gerran sartuta dauden alde, gaixoen alde, istripu zil edo zauritu direnen alde, ezbeharren bat izan dutenen alde, Jesusen berri onaren ogiak barrutik bizi berri ditzan. Eska dezaiogun jaunari. Biziaren ogia elkar banatzera etorri garen guztion alde. Berak ase dezan gure bizinaia eta besteena asetzera eraman gaitzan. Eska dezaiogun jaunari. Zuri dei egiten dizunaren gertuan zauden jainko aita. Entzun eskari hauek eta emaguzu behar duguna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bizitzak erromes garamatza, jauna zure bidez, maitatzearen zauriak senda, zuk zure eskua dizkide. Maitatzen besoak nekatuta, ezinaren eguzkita, aurrera ezin eta atzera ez
Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzerakoan. Zaude gure alde jauna, egitzatzu santu ogi ardo hauek, eta espirituzko opari hau onarturik, egin gaitzatzuku ere zeuretzat betiko opari. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jaunaka dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egoki da bai, zu bedeikatzea aita guzti santua. Egoki da zuri eskerrak ematea, egiaren eta biziaren iturrizaren horri. Zeure etxean batzar egitera deitu gaituzulako. Gaur, zure familia hau, zure hitza entzuteko eta zatituko dugun zure ogi bakarretik jateko bildu da. Horrela, bere jaun berpiztuaren oroigarria ospatzen du, eta beste igande baten zain bizi da. Iluntzerik izango ez duen, eta gizadia zure atsedenean sartuko den igandearen zain. Orduan, zure aurpegia ikusiko dugu, eta zure errukia goratuko beti ere. Itxaropen pozgarri honek eraginik, eta aingeru eta santuekin batean, bihotz batez zure aintzaren goratzarrea kantatzen dugu. Santu, santu, santua, ire guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik gauza, zure dizira. Osana, Osana, zeruko nieta. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, zeruko nieta. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardu hauek, zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri.
Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Gaur, Kristok eriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza egiten dugun gizon emakume guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zerbera zarena, santu izan berriz zure izena, etor berriz zure reinua, egin berriz zure gaia, zerban bezala lurrean, eman duzu gaur, erloretako onia, barkatu gure zorra, guk ere gure zortunei, barkatzen diegu ezkero. Ez gaitzazu duziten aldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzen. Jauna, atera gaitzatzu gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesus jauna, zuk esan zenien apostoluei, bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari, ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari, emaiguzu guri bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituaren. emaiogun bakea elkarri.
Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maiontara deituak. Maitasuna nun, han jainkoa, kanta dezagun denok. Maitasuna nun, han jainkoa, maita dezagun lagunukoa. Munduko sinismenik handiena banu ere, maitasunik ez badu, ez naiz ezer. Maitasuna nun, han jainkoa, maita dezagun lagunukoa. Ondasunak behar zuei banatuta, mirariak eginda ere, maitasunik gabe, dena alferri. Maitasuna nun, han jainkoa, maita dezagun lagunukoa. Bihotz handikoa, haserrerik ez du, maitasuna ez da zuzen gabeaz pozten, baizik egian du bere poza, dena barkatzen du, dena itxarota jasade. Maitasuna nun, han jainkoa, maita dezagun lagunukoa. Maitasuna ez da behin ere hiltzen, profezioaina bai dela maituko, hizkuntzak isilduko, ta jakintza maituko. Orain fedea, esperantza eta maitasuna, hiru horiek dauzkagu, handiena maitasuna da. Maitasuna nun, han jainkoa, maita dezagun
Profetidoaina bai dela maituko, hizkuntzak isilduko, da jakintza maituko. Orain fedea, esperantza eta maitasuna, hiru horiek dauzkagu, handiena maitasuna da. Maitasuna noan maiko, maitate zagu lagunduko. Egin dezagun otoitz. Zaindu ezazu beti jauna, zeruko ogiaz janaritu eta bizi berritu duzun zeure herria. Eta guretzat duzun etengabeko arduraz, egin gaitzatzu betiko bizirako gai. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Egunero, bereizkeriari gabe banatzen zaigun Eukaristia, Jainkoaren nahira bizitzea erabaki dutenen janaria da. Gure Eukaristia biziaren ogia alda. Zuzentasunean eta santutasunean indartzeko ematen zaigun ogia alda. Jesusen hitzaren eta gorputz odolen janaria eskertzen du beste gauza guztien gainetik egiazko jarraitzaileak. Zer eskertzen diozu zuk Jainkoari batez ere? Beste bat arte, nahi duzuen arte. Agur. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. bedinka zaitzatela Jainkoa alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua.